Bueno, ber, ariketa honetan, betiko eskatzen digute. Bai? Hiru funtzio hori tratatu duten lehenengo kuadrantean, hau oso importantea, horrek esan edo zurezki, bigarren o hirugarren kuadrantean eratuko dau beste eremu bat, eta eremu zati hori ez dugu kalkulatu behar, bakar lehenengo kuadrantean agertzen dena. Vale? Orduan, x eta y balio guztizak positibo hartuko ditugu. Bueno? Bueno, marraztu behar dugu, eta gero kalkulatu behar dugu esparroren azalea. Bueno, marrasteko, lehenengo kausua beti da ebaki puntuak kalkulatzea. Vale? Eta kasu honetan, hiru funtzio ditugunez, binaka ingo dugu. Eus da, zeta g, basati x berdin behatzi x, eta h berdin x berdin nogeta bost x, eta gero h eta g, behatzi x berdin nogeta bost x. Lehenengoan, bat berdin behatzi x berdi, hau da, bat behatzi den berdin x berdi, hau da, x berdin plus minus bateren. Gene esan dugun moduan, minus bateren hori ez dugu kontuan hartuko, ez dago lako lehenengo kuadrantean. Vale? Beraz, gertuko gara bakarrik baterenez. Bigarrenean, gauza bera. Vale? Bat berdin, hogeta bost, x berbi, hau da, basati hogeta bost, berdin, x berbi, hau da, x berdin plus minus bat bosten. Beraz, berriro, gertuko gara bakarrik, positiboa danarik. Eta beste hau, ba, 0 berdin, amasei x, hau da, x berdin 0. Bueno, orduan, zuzen bi horiek, koordinatu arratetik igarotzen dira, vale, godu horako bat, zelan, hogeta bost x, amasei x, x bat danian hogeta bost hartu erartzen dutela, talakuak, balioak hartzerakoan, hogeta bost x, emear dugu, bat bosteneaz eta 0, bueno, zein godugu, i ardatzean ipiniko dugun eskala, txikinago ingo dugu, bestela oso altu jongo zei. Eta marrazkia oso estu geratuko da. Hemen behian, hau bat hartzen badugu, hemen bat bosten, eta metik bat eren, gitz gora bera, eh? Vale? Eta dun, bat bosten nian, i berdin, hogeta bostekiz, 0 banean 0, eta bat bosten danean, emoten dago bost, beraz, ametik imdiko gubost, beraz, ametik agaratuko dau, eta ametik bai. Beraz, lotzen dugu zoriek, vale. Bestea, i berdin behatzi ekiz, ekiz i tablan 0 danian 0, eta bateren danian, ba, iru moten dau, beraz, ametik imdiko dugu, vale, ametik agaratuko dau, orduan, izango dau lako bat. Vale? Eta, i berdin basati x, oso goratu hiperbola badala, goratu beti izatu dutela, oso importantea dela, olako funtzio, oinarrizko funtzio horiek, basati x, erro x, nekertar x, eder x, edo pi behar x, olakoak, eukitzea argi zein dan horren grafikoa, oso lagun gara izango dalako gero, harin egiteko grafiko hori. Vale? Jakinezkero hori, babakigu, bat bosten danian bost, bat eren danian iru, eta nahi zanezkero, badanean, emoten dago bat. Vale? Orduan, ametik, dago, eta horren egin godu. Zein da eremua? Hau zedan. Vale? Iru muga agertzen direnez, ba, bi zatitan banatuko dugu. Zeren adabe da? Ba, goiko mugak bi direnez, ba, egingo dugu, zati bat, 0 eta bat bosteren artean, goiko muga zuzen badala eta beste beko muga dala beste zuzena, eta bat bosten eta baterena dala hiperbola ez zea zuzena. Vale? Egon argi dut izkugu damen, vale? Tarun, zer angiratuko da? Ba, lehenengo zatia izango da, 0 eta bat bosteren artean, integral hau, errestea bat boste eta bateren artean beste hori. Vale? Egingo dugu. Orduan, integralak egin ez, hemengo integrala amasei ekiz da, horra integrala da amasei ekiz da bizati beda sorti ekiz berbi, 0 eta bat bostean artean, basati ekiz integrala nepertar ekiz da, eta behatzi ekiz integrala behatzi ekiz da bizati bi, kenketa. Eta egingo dugu ordeztu, goikuan, k
ken bekuan eta goikua ken bekua, vale? Bietan. Eta emango dau. Lehenengoan bat bostenez da 8:25 ken 0 gehi eta hemen izango da. Epertan bateren positiboa denez ez dugu ipintzen balio absolutua. Ken bateren berbi behatzi, bat bidatzi den, bider bederatzi desagertzen da, eta ken bat biden, ken lepertar bat bosten, eta main bai izango da, ken bederatzi zati, ekiz berbi da, bat zati hogeta bost, bider bi, berrogeta marre. Vale? Kalkuluak eginez, engu dugu, zenbakien arteko, zatikien arteko MKT eginda batuketa egin izateko eta logaritmoak apart. Zigaten bagara, 16:50, keno 50 da, minus behatzi 50, gehi bederatzi, desagertzen dira. Eta garen zaigu, nepertar bateren, ken nepertar bat bosten. Hai? Nepertar bateren da, minus nepertar iru. Eta nepertar bat bosten da, minus nepertar bost, beraz, gehi nepertar bost. Eta nepertaren arteko kentara, izango zan, nepertar bosteren. U, berbi. Erabiltzen baduzue kalkulagai bat, epintzen baduzue hori muten duen hori, ba bueno, listo. Baina, ez baduzue erabiltzen, mugimendu hauek, nahiko interesante izaten dira jakitea egiten. Vale? Venga.